Utsun taldeak egiten duen musika ezagutuko dugu. Iruindarrak dira eta txalapartariak, baina ukitu modernoak eskaintzen dituzte euren emanaldietan. Besteak beste, Amelie edo Pulp Fiction filmetako bertsioak egin dituzte. Bertsioak nola iritsi ziren zuen txalapartetera? Gu betianik jo dugu aspaldia jotzen zen bezala, bakarri ritmikoa, eta bagenuen kuriositate hori, no? Venga, eta afinatzen badugu txalaparta bat, zer? Horren datoz, soinu banda hauek, ezta? Pulp Fiction, Amelie, zein da hurrengoa? Ez dakigu, oraindik asko lan egin behar dugu. Amelie kanta sortzen da, betianik Amelie pelikula gustatu zaigulako, egin dugu kanta eta gero tartean sartu dugu improvisazio bat edo. Eta gero probatu nahi genuen beste material bat, hau harriarekin, pizarrakin. Pulp Fiction edo Amelieren bideoak plazaratu dituzue, eta pozik lortutako inbaitzarekin? Oso pozik, bai. Amelieren kontuarekin lan asko egin behar izan dugu, bai akordeoia ikasten. Gero tartean egin diogun gure melodia puska bat idazten eta guzti hori ikasten. Nola iristen zarete honetara? Batean egun batean, txalaparta jotzen zaudete, eta nola iristen zarete ez dakit Pulp Fiction edo Amelie zein izan zen lehengo? Lanaren bidez, batean, improvisazio batean, hau ematen duela Pulp Fictionen abestia. Hori da, kasualitatez, baina iritsi zetela oso gauza kuriosora, ezta? Bai, kasualitatez, baina lanaren emaitza da. Bai, denbora asko agurrak afinatzen, gero jotzen, gero ikasten, eta batean aurkitu genuen, baina noski hori etxeko galan ez duzu topatuko. Prest zaudete honekin aurrera egiteko eta gauza berriak ateratzeko. Bai, noski, bai. Ez gara Amelieren kantan geldituko inondik inora. Hauxe da beren azkeneko kanta, baina ez dira hemen geldituko izan ere hiru gazte iruñar hauek txalapartaren inguruan lan egiten jarraitzeko asmoa baitute. Iruñatik Aitor Perez, Euskal Herria zuzenean.